gonbidatuari sartzeko esango diogu, esan bezala, garaipen zaporearekin etorriko da gaur gurean, 2025ko Gutun Zuria jaialdian ohorezko makila jaso duen euskal idazle erreferente bat. Biba, Itxaro Borda. Aupa, Itxaro! Aupa, Itxaro! Arratxaldeo! Arratxaldeo, Itxaro! Ongi etorri, Itxaro! Amarreko egingo dugu. Ni leheno zurekin egon ez baino, Itxaro! Nahi dut, hola, oso ongi! Hola egiten da, gustatu zait, gustatu zait! Zer ona, txak, korrela! Hola egiten duzue? Hola egiten dugu, Horrela, txak, eta gero eskoa bihotzea. Atzo saria jasotzen nuenean hori egintzen nuen? Atzo makila hartu nuen, eta erakutsi. Haundia da makila, Itxaro? Egiazko makila da. Baitu? Egiazko makila da, bai, makila biziki edera. Punta zilarraikin, eta bai. Zorionak, Itxaro? Milesker, bai, milesker. Emozioa pasata edo nola zaude? Oraindik edoi baten gainean bezala naiz. Bai, zenta datorren larun bat arte behar dut atxiki ritmo honekin. Larun batean Aurelia Lasaka poeta oksitandarrarekin eginen dugu alako sola saldi bat, frantsesez. Eta askok lehen aldiz entzunen naute Euskara ezten beste hizkuntza batean hitz egiten. Izango da itzulpena Euskararat eta gaztelerarat. Baina, bai, eta aipatuko dugu, elgarrekin, hori ez dakit gaia den, baina, aipatuko dugu nola idatzi Frantzia bezalako eremu batean, zeinetan gure hizkuntzak ez diren ofizialak. Ez dira ofizialak eta gainerat mespretsatuak ere dira. Parisetik kanpo nola sortu, nola egin literatur obra bat, nola bizi idazletza. Interesgarria. Hor badago mamia, gutun hori zurian ez da geratuko. Hori zagiatziko dituzu. Biak biziki elekariak gira, kalakariak gira. Merki. Aipatuko dugu beste behin gutun zuria, 2025ko ohorezko makila jaso duzula. Saria zuretzat izango zela, esan zizutenean, ze sentitu zenuen momentu horretan? Iri ginen duzu, erantzunion eta bainatxaga zulari, haka aipatu baitzina, egan ez dakit saria merezi dudanez, baina gogo honez hartuko dut. Hori egan nion. Eta uste dut hori dudala beti buruan, espaitak igu sekulan merezi dugun, ala ez, sari bat berezik iguk iparaldetik, beti sarietarik kanpo gira, eta gure haur eziketak ere ez gaitu horretarat emaiten, laborari munduan, sariak beti bestentzat dira, eta arrazoina beti bestentzat da. Beti ezkutuan eta beti burua jetxita. Bai, eta zaila da horren determinismo hori gainditzea. Eta orduan zer esan nahi duzuretzat saria jasotzeak? Sariak jasotzen dituzalarik da beti determinismo kultural hori gainditzeko urras bat. Zenta naturalki egan ezake ez. Ena da, batzuetan badakit behar dutala nik ere onartu, enetzat, lehenik, eta gero saria emaiten didanaren-zat, eta nirekin batera idazten ari diren jendentzat ere. Euskal literaturako zure sorkuntza lana, ibilbidea, saritzen da sari honekin, ez da? Arrazoi nahikoa eman duzu, sari hau zuri eman diezazuten, ez da? Sinesten duzu hori, eman duzula arrazoia nahikoa, edo ari zarela ematen bintzat, edo ari zarela lanean. Ari naizela lanean egunero, bai. Eta baduela, kasi 50 urte horretan ari naizela, lehen artikuluak herrian publikatu nitu, 74an, alako, nola egan, ezin egon eta zirara berezi batekin hutsera jauzi egiten banu bezala, eta beti, egiten dutan artikulu bakoitzak badu eta zirara eta beldu hori, eta nunbait lehertuko girelako sentsazio hori. Itxaro, zuk esan zinuen eta aipatu duzu, ez da hori dela euskal idazleek duzuen neurosia, ez dakizuela merezi duzuen edo ez. Bai, hori da. Baina zure ustez, olako sariak eta olako ekitaldiek euskal literatura bultzatzen dute, sustatzen dute? Argirat maiten dute, momentu batez. Mundu globalean, itzalean gira, egia egan. Hizkuntza txiki handi batean ari gira, egan nahi dut jende askok hitz egiten ez duena, irakurtzen are gutxiagok, eta holako sariek emaiten diote argitasun pixka bat. Hemen gira, erraiten baginu bezala.
espanturik gabe, gure txikitasun humilortarik, baina hemen gira eta nahi dugu aintzina segitu. Eta partekatu, irakurleekin eta munduarekin, itzulpenaren bidez. Orain aipatu dituzu irakurleak, eta zuk makila honen zati bat irakurleei ere eskaini diezu, kuraia behar omen delako euskaraz irakurtzeko, irakurle izateko. Bai? Hala uste duzu? Uste dut, beti indar bat egin behar da euskaraz irakurtzeko. Eta gainerat batzuetan ez dugu dena idazten euskaraz. Literaturaren alor asko falta dira euskaraz jendea erakartzeko. Adibidez, zientzia fikzioa, novela arrosa, ez dakit, hainbat eta hainbat gauza falta dira. Jende people inguruko berriak eta horiek oro falta dira. Eta zure burua irudikatzen duzu olako gauzak idazten? Bizka bat egin dut, Amaia Azpeldoiekin, people eta arroz, batzuetan gris, eta beltz. Beltz gehiago behar bada. Beltz gehiago, baina kolore guzietako, bai. Eta gustatu altzaizu? Bai. Bai, gustatu zaizu? Iska bat aldatzea. Bai, aldatzen da. Baina, falta duguna ere da, eman dezagun, ospitaletako novelak. Ospitaletako novelak? Urgentzia telesailak bezala. Ospitaletan gertatzen diren novela horiek. Arlekino sailean badalako novela hainitz. Saiatu nintzen, hasi nintzen, eta nintzen kokatzen ahal burgesiaren paperean. Saiatu nintzen. Horrelakotan izaten duzu, blokeo bat edo, ezin dut? Bai, blokeo bat, ez dut segitzen ahal. Gero eniz segur ere argitaletxekolako novelarik onartuko zidaten. Hortako behar da beste argitaletxe bat berezia. Irudikatzen zaituguna da erraz euskaraz idazten. Euskara ez den beste hizkuntza batean idazten irudikatzen duzu zure burua? Idazten dut frantsesez. Bai. Horreman dut denbora asko idazteko errestasun minibo bat. Zenta uste dut, hogoi urtez, 30 urtez ez dut idatzi frantsesez. Eta momentu batez, egia da, faltan txenditu dutala ere. Zenta frantsesa ez dugu maite Euskal Herrian, egia da. Bada alako gabatxo eta bar. Espainol kulturari buruz ez dugun ikusmolde gutxesle bat bada frantses kulturari buruz. Eta momentu batez iduritu zait horrekatu behar nituela hizkuntza horiek nireak ere direla, nire kulturaren parte dira. Rimbaud, Wittig... Idazle frantsesa hundiak. Bai. Eta txikiak ere, denak, bai. Hori, Vicenta Mogel bezala. Bai. Itxaro, euskaraz idatzten irudikatzen zaitugu guk, ezta? Baina beti periferian kokatu izan zaitugu eta periferian ibili izan zara. Bai, periferian, bai. Periferiako naiz ere, sozialki lehenik. Laboraria alaba izanez. Laboraria, iparraldekoa. Iparraldekoa. Barnekaldekoa. Barnekaldekoa, amikusekoa. Gure lehen nauzoak dira Biarnesak eta Landestarrak. Gure aitak bi hizkuntza emaiten zituen, eta zen gaskoia eta euskara, ez zen misteriorik alde hortaik. Gero periferikoa ere gaien aldetik, beti gai zalantzakorak hartu ditut, askotan tratatu ditut, behar nuelako, nik ere, eta periferikoa batzutan, periferian kokatu nautelako ere. Gustatzen zaidan leku bat da, zenta denborarekin ohartzen naiz, zentralitatea ere periferia bilakatu dela. Euskal Herrian ere, nahiz eta egiten dugun literatur sistema bat edo euskararen inguruko sistema bat, hala ere periferikoa da, Euskal Herrian bertan. Eta agian horrek salbatzen gaitu neurri batean, bai. Hori gure neurrizia horrekin. Bai, uste dut, bai. Eta hain periferian ibili zarela kontuan hartuta, espero zenuen, nola esan, Gutun Zuria bezala sari ofizialik? Erdigunean jarriko zintuen, periferia horretatik erdigunera ekarriko zaituen sari ofizialik? Ez dut sekulan irudikatzen saririk. Eta normalean pentsatzen dut sariak ez direla niretako. Gero gogoenez hartzen ditut, egia da. Zenta momentu batez da star system tipi baten osatzea bezala.
Enetako balio du, baina beste guziendako ere balio du. Normalizatze bat bezala, bai, niretzat ez dira sariak. Ez duzu hartu zuretzako bakarri balitz bezala, ez? Ez dut hartu, bai, atzo aipatu dutan bezala, enetzat hartu dut biztan dena, inguruko jendentzat, alabarentzat, hainbeste denboraz, jasan behar izan bainau idazten, mundutik kanpo bezala, eta bereziki irakurleentzat, bai, hori bai. Beste lagun bat ere izan zinuen ondoan, beste saritu bat, Laila Guerriero idazle argentinarra. Ezagutzen zinuen? Aintzinetik genuen ezagutzen, bena biegun pasatu ditugu elgarrekin, eta bai, pasionantea izan da gure harremana. Gauza asko ikasi dut, Argentinari buruz. Orain bere liburuak irakurri beharko dituzu? Hoi da, La Llamada, ipatu du atzo, famatua dena, uste dut Espainian bederen arrakestatxua da. Argentinako historia garaikidea jogatzen du, diktatura denborakoa, eta diktaturatik nola atera diren, ze memoria osatu, nok osatu memoria. Galdera hori guztiak gure galderak direnak ere, 50 urteko borroka armatuaren giro hortarik ateratu giren ez geroztik.